Kaixo, ongi etorria, probabilitateekin ari geranean, probabilitate batzuk erabiltzea oso komenigarria da. Horregatik hemen, bi errepasatuko ditugu. Hortarako, problema bat irakurriko dut eta datuak atera. Jartzen du, lagun talde batean, 97 zinera edo antzerkia ikustera joan da. Horra gaudia, joan direnak. Zinera edo antzerkira. Eta 155 biak ikusi ditu. Kontuan harturik 129 ez dela zinera joan, horren, aukezia zinera joan, kalkulatu lagun bat hausaz aukeratzean antzerkira joateko probabilitatea. Horrengo behar dugu antzerkira joateko probabilitatea. Egingo duguna izango da datuak jarri hemen, ez da? Probabilitate moduan. Horren, hasiko gara lehenengoarekin. Zinera edo antzerkira, horren da, probabilitatea zinera edo antzerkira. Zenbat da? 197, probabilitate moduan jarrita, 0,97. Bestetik dugu, biak, orduan zain du probabilitatean, zinean eta antzerki ikusi dutenak. Hori da, 1,45, 0,45. Eta bestetik dugu, zinera ez direna joan, orduan, probabilitatea, zinera ez. Orduan, ez direna joan, 0,29. Eta galdetzen digutena da, antzerkira joan direnak. Probabilitatea, antzerkira. Hori da ez dakiguna. Hortarako, esaten diguten edo eta erabilidezakegu probabilitatea. Adibidez, gu bade badugu hau. Horrela, antzerkia eta zinera, probabilitatea antzerkira edo zinera joateko, hau da, guzti hau, bi multzoak izango litzateke. Hartzen dugu probabilitatea A. Antzerkira joatekoa. Batutzen dugu probabilitatea zinera joatekoa. Beraz, bat dugu, egitelakoan A eta C, hau, ebaki dudan bi aldiz kontatu dugu. Orduan, bat kendu behar dugu. Kendu behar dugu probabilitatea antzerkira eta zinera joateko probabilitatea. Orduan, hau da erabiliko dugun lehenengo probabilitatea. Gogoratu ikur honek edo esan nahi duela eta honek eta, Horra esango dugu, probabilitatea antzerkira edo zinera joatekoa, hau da, ezta? 0,97. Probabilitatea antzerkira joateko, hori da galdetzen digutena, horra hori jarko du. Probabilitatea zinera joatekoa, ez dakigu. Guztia dakigu, zinera joan ez direna, baina ez joan direna. Hortarako beste probabilitatea bat dago ere bai, begira. Hau da, bigarren probabilitatea erabiliko duguna. Gu bai badugu horrela. Eta A eta Z adibidez. Eta esatik dute, zinera joan ez direnak zentzu dira. Hau denak. Hoi, zer den berdina da. Hau da, probabilitatea zinera joan direnak zentzu dira. Bere osagarria, bat ken, probabilitatea zinera ez direnak joan. Ze, denari, kentzen bai dut, marra guzti hau, berezizek, justu, zinera joan direnak. Horregatik, egingo duena izango da, probabilitatea zinera joan direnak, berdin, bat ken, probabilitatea zinera ez. Hori izango izateke, bat ken, 0,29, 0,70. Hemen dugu bestean. Hau da erabiltzen den probabilitatea, desente, Bat ken bere osagarria. Horran jarriko dugu, probabilitatea zinera joatekoa, 0,70. Ken eta probabilitatea antzerkira eta zinera joan dianak. Hau da. 0,45. Hau izango zateke, probabilitatea antzerkira joatekoa, 0,97, ken 0,70, gehi 0,45. Eta atako litzateke, ea guazen egitean, probabilitatea antzerkira joateko 0,71. Eta horrela amaituko genuke. Baina matematikan bide bat baino gehiago dagoenez helmugara iristeko erakutsiko dizut beste bide bat, hau ez baduzu hain ondo ulertu. Eta horrela izango litzateke.
datuak multzotan jarriko ditugu. Lehenengoa, 187 zeinera edo antzerkira joan da. Orduan, onera joan bali badia 187, ez dira joan besteak, ez da? 100 arte. Zenbat falta dira? 13. Orduan, 13 horiek kanpoan daude. Hemen daude, 13. Bigarrena, 155 biak ikusi ditu. Orduan, biak ikusi baitu, hemen dago datu hori. Multzoaren zati honetan. Zer da, zinekoa eta antzerkikoa biak batera, 55. Jarraituko dugu, 29 ez da zinera joan. Orduan, zinera ez dira joan, bi hauek dira. Eta bien artean, izan behar du 29. Hau da, 29 di, kentzen badio eta 13, geldituko zaizkit, hemen daudenak 16. Ze falta zen bakarrik, hau ez da? Ze esaten digute, zinera antzerkira denetan 87. Orduan, 87 kentzen badiot 55, eta kentzen badiot 16, ze geldituko zait? Zinera joan direnak, baina antzerkira ez. Izan zateke 26. Orduan, erantzun dezaket edo zer gauza hemen, galdetzen diaten guztia. Galdetzen badidate zinera zenbat joan diren, bi hau batu badetu, 26, gehi 55. Eta galdetzen badidate antzerkira joan direnak, 16, gehi 55. 171. Eta horrela, bi moduak ondo ulertu dituzulakoan, beste bat arte, agur.